A todas y a todos, gracias por invitarnos a compartir nuestra Egunon, experiencia. eskerrik asko gonbidapenagatik, etxean biziren esperientzaren berri emango dugu gaur, ea aurkezpena jarriko dut. Sí, se ve bien, Álvaro. Ya está bien, ¿verdad? Muy bien, muchas gracias. Bueno, Etxean Bizi se plantea como un modelo de atención domiciliaria, es un proyecto que se desarrolla desde... Etxean Bizi, etxeko arreta eredu berri bat bezala, proposatzen da, eta orain lehenengo fasea igaro ostean, garatzen ari gara, orain dikere, Pasaian, zehazki, eta aurreko islariek azaldu duten bezala eta aukera baliatu nahiko nuke zoriontzeko aurreko islariei. Aurreko islariek esan duten bezala iruditzen zait baditugula elementu komun asko gure ekimenetan. Eta aberastasuna ikusten da hain zuzen ere arreta gune horretan. Ezta? Eta arreta gune horren arabera hainbat ekintza gara daitezke. Interesgarria iruditu zait ere Josebak aipatu duen ebaluazio esparru hori. Horri esker ikusi dezakegulako zer nolako eragina duten proiektu hauek. Azken batean guztiek gainera pertsonen ongizatea bilatzen dute eta horregatik interesgarria iruditzen zait. Etxean Bizi programaren helburua da pertsonak haien etxean bizi ahal izatea. Eta lotuta dago Eusko Jaurlaritzak aurretik garatu dituen beste proiektu batzuekin eta baita ere Aldundiek garatu dituzten beste proiektu batzuekin. Azken batean bilatzen da eredu tradizional hori eraldatzea pertsona ardatz izango duen eredu berri bat eskaini ahal izateko. Esku hartze proiektu bat da Etxean Bizi eta ikerketari eta ezagutzaren sorrerari oso lotuta dago. Gaur egungo eredua birformulatu nahi da eta horretarako metodologia bat du txertatuta. Comentamos que como decía Dorothy en el Mago de Oz. Dorotik Ozeko aztean esaten zuen bezala, ez zingara inon etxean bezain ongi egon. Baina posible da etxean bizitzea zaintzak behar dituzunean, iraupen luzeko zaintzak behar dituzunean? Pues el planteamiento que buscábamos era a través de la... Guk, gure proiektuan erabaki genuen hainbat erakunderen elkarlanarekin lan egitea, parte hartu dute Gipuzkoako Foru Aldundiak, Elgoibar Errenteria eta Pasaiako Udalek, Osakidetzak, Deustuko Unibertsitateak eta Matia Fundazioak, baina hau ez gain beste eragile batzuek ere parte hartu dute, koordinazioa proiektu honen muinean zegoelako. Bilatzen genuen sektore sozialaren eta osasungintzakoaren koordinazio bat, eta esan bezala eskuartze tradizional hori eraldatu nahi genuen. Eredu horren arabera pertsona dira gizarte zerbitzuetara jo behar dutenak, eta askotan ez dituzte argi izaten haien beharrak, ez da? Gainera ikusita era askotako profilak egon daitezkeela, planteamenduak batzuetan oso zehatzak izan daitezke, baina beste batzuetan lausoagoak direnez, ez dira hainbeste zehaztasunekin ikusten. Eredu tradizionalean, zerbitzu zorroa ez da malgua, eta behin hornidura hori egiten denean, eta zuzkidura ezartzen denean, ez dago malgutasunik. Eta badaude ere askotan atzerapen handiak eskabidea egiten denetik zerbitzua jasotzen den arte eta horregatik pertsonek ez dituzte jasotzen behar dituzten zaintzak
Eta eredu tradizional honetan, uste dut horiek direla bereziki arreta behar duten alderdiak. Joseba Kasieran aipatutako elementu batzuekin oso lotuta dago, ez? Zerbitzuen malgutasunarekin, aukera askearekin, zerbitzuen osagarritasun eta dibertsifikazioarekin, eta pertsonen beharrei arreta eskaintzarekin, pertsonan benetan behar duen horri integraltasunez erantzunez, ez bakarriko osasungintzatik edo gizarte langintzatik. Eta kontuan izan da gainera askotan senideengan erortzen dela zaintza honen zama. Aliatu ezinbesteko bat izango balitz bezala. Eta honen barruan gure helburua zen metodologia berritzaile batzuk garatu ahal izatea, horietan aurrera egin ahal izatea, ez baitzeuden oso ezarrita gure testu inguruan. Adibidez, ez zegoen oso garatuta kasu kudeatzailearen rola, edo ez zen beharradina indartzen pertsonen alduntzea, beraiek ere haien zaintza planean zer esan nahi izan zezaten, edo adibidez ere konpromiso komunitario bat bultzatzea, ingurune sozialak ere parte hartzean, voluntario gisa, eta honekin ezagutza sortu ahal izatea beharrezkoa diren prozeduren inguruan. Personas que participan en este proyecto. Eta azken batean, proiektu honek, honetan parte hartzen duten pertsonen ganduen eragina. Elgoibar, Pasaia eta Errenterian garatzen da proiektu hau, eta 182 pertsonak izan ziren parte hartzaile, hor eslitu ziren kontrolerako edo esperimentu talde batean, baimena jaso zuten pertsonak dira, eta 65 urtetik gorako pertsonak dira, eta bigarren mailako mendekotasun maila dutenak. Hau da, mendekotasun maila horrek instituzionalizazio arrisku bat dakar. Pertsona horiek zuten maila horrek. Tira, pertsona parte hartzaileak. Nagusiki, onuradunak izan ziren, 83 urteko emakumeak, nagusiki perfil hori zuten, komorbibilitatea zuten, oso maiz erabiltzen zituzten osasun gintza zerbitzuak, polimedikazioa zuten, bestalde, beste beren valorazioko aspektu batzuk ere tarteko ziren, nahiko positiboak, osasun gintzaren alorrean, zerbitzu sanitarioen arreta egokia aipatzen zuten, zailtasunak egon ziren, zailtasunak zituzten etxe bizitzako irisgarritasunari dagokionez, eta gainera beti eskaera bat zegoen. Hau da, bizi proiektu osatzen duten alderdien inguruan. Hau da, gauzek zentzua duten gauza txikin gainean eskaerak zituzten, bizitza eta personen bizitzei zentzua ematen zieten gauzak eskatzen zituzten. Zaintzaileen aldetik, pertsonen gogo betetzen maila altua zen, 189. Bestalde, ikusi dugu sobre gainkarga handi bat, pertsona hauen gain. Gainera hor badago beste elementu bat zaildu egiten duena laguntza hori jaso ahal izatea. Eta beste zailtasun batzuk badira pertsonaren edo zaintzaile horren bizi proiektua baldintzapen jartzen dutenak. Tira, hor, esan dudan bezala kontrol taldean metodologia bat ezarri genuen, hainbat fasetan, hor oinarrizko liarro bat jarri genuen, eta hortik abiatuta esku hartzeko gertatzen zen, eta talde esperimentalean egiten zen. Eta proiektuaren amaieran ikusten genuen esku hartzea positiboa zela, orduan, talde kontrolean, talde kontroleko pertsona hori itxarron zerrendara pasatzen zen, garatu proiektuan zehar, garatutako laguntza mota hori jasotzen azzedin. Tira, ikerkuntzarako planteamendua. Pertsonek adierazitako nahien arabera beharrak betetzen ziren. Eta horri esker,
denbora gehiago etxean bizitzea lortzen genuen, instituzionalizazio maila bajuagoa, zerbitzuen behar bajuagoa, kaltetze edo narriadura funtzional bajuagoa eta pertsonen ongizate azken batean. Tira, zer, hemen zer aipatu dugu, ikerkuntzako planteamendua ari gara. Hori, hainbat lanabesen bitartez garatu genuen, informazioa jasotzeko lanabesen bitartez, adibidez, zaintzailea eta zaintza jasotzen dituen pertsonen inguruko datua jasotzeko. Eta hor, kasu kudeatzaileekin lan egin genuen informazio hori jasotzeko ere bai. Bestalde, hainbat aldagai jaso genituen, protokolo bat ere bai, behar bada zorrotzegia edo zehatzegia zena, eskalei eta informazio bilketari dagokionez, eta hemen, honek ere aukera eman zigun, ikusteko zer nolako garapena duen proiektu honek inpaktuari dagokionez. Parte hartzaileak, bueno, nagusiki, azken onuradunak nagusiki emakumeak izan ziren eta udalerri desberdinetan hor ekarpen bat egon zen laginerako, parte hartzaile laginerako, hor pertsona gehiago etorri ziren Pasaia eta Errenterian eta Elgoibarre urren ez urren. Horriek izan ziren urrenkerak, eta gero, adinak, 82, 85 urte bitarteko pertsona ziren, batez beste, eta etzegoen alde handirik, talde batetik bestera, etzegoen alde edo desberdintasun adierazgarririk, zentzu horretan. Tira, pertsonei dagokienez, arreta jasotzen zuten pertsonak, edo prestazioa jasotzen zuten familiarako, eta eguneko zentrorako eta gutxiago bestelako zerbitzu jasotzen zituzten. Osagarri ziren, ziren beste zerbitzu batzuk ere jasotzen zituzten. Tira, gehien jasotzen zuten genuen balorazioa zen ona eta ertaina balorazioa, nagusiki, eta gero bazegoen hipertentsioa eta bestelako trastorno kronikoa zituzten pertsonak, hemen ditugu portzentaiak, irudietan, eta gero presentzia handia zuen narriadura kognitiboak ere. Planteamendua, nola artikulatzen genuen? Eredu bat baliatu dugu, horri esker esku hartzea ikusi dugu, nolabait goitik ikusiko bagenu bezala, eta helburu nagusia da pertsona erdian egotean, bere testuinguruan eta bere etxean bizi daia. Eta ingurune horretan, ongizatea izango du pertsona horrek. Hori da gure planteamendua. Hor, aspektu batzuek huts egiten badute kombinazio horretan edo garapen desberdinak egoten baldin badira pertsonarengan narriadura gertatzen baldin bada, bere bilakaera baldin badu, bere gaixotasunengatik edo alderdi klinikoengatik, da pertsonek hainbat bilakaera izan ditzakete. Adibidez, kasu konplexuetan bakardadea, isolamendua, planteamendu horretan sartzen da kasu kudeak eta hor balorazio bat egiten da eta koordinatzen dira zerbitzu desberdinak, esiak, arreta voluntarioa eta laguntza komunitarioa adibidez, eta horrela ongizate egoera orokor bat lortzen da. Beste estenatoki posible bat, zein da? Ba, adibidez, kasu bat ez bada konpontzen, adibidez ikusten badugu zaila baldin bada eta ez da kasu konplexura iristen, baina arazoak sortu daitezke. Hau, nola konpontzen da? Kasu kudeatzailearen bitartez, estenatoki desberdinak kudeatzen dira eta zer planteatu dugu? Hau, aurrerantzean ebaluatu, identifikatu alizatea. Hau da, estratifikazioari buruz aipatu dugun hori, ez da? Beste alderdi bat proiektu honetan, zer bilatu nahi dugu? Hau da, edozein egoeratan gaudelarik ere. Pertsonek edo eragileek, hau da, nola baiteko zaintza ematen duten pertsona horiek, edo arreta ematen dutenek, gaituta egon daitezela, ahalik eta hobekien eman ditzaten zaintzan lanak, eta horrela areagotu ahal izateko espazio hori, hau da, erosotasun eta zainketa integraleko espazio hori zabaldu ahal izatea. Planteamentua da, esparru bat ezartzea. Helburua da, interbentzio espezifiko bat egitea, eta ez hori bakarrik, baizik eta ikusi nahi dugu nola egin aurre honi,
ba, zailtasun jakin batzuetatik, noski. Ia testu inguru guztietan koordinazioan eta integrazioan dauden zailtasunak kontuan hartuta, noski. Horra hainbat aspektu planteatu genituen, hau da ere horretako behaketa eta analisi eskatzen duten aspektuak dira, iruditan ditugunak, hain zuzen ere integrazio hori, zerbitzu desberdinen integrazio hori egin alizateko. Ardatza, kasu kudeaketaren bitartez planteatu dugu, ados ginen, mintzate hasiera batean esaten genuen, hau honi ezin zaiola uko egin, esaten genuen hor oso garrantzitsua zela kasu kudeatzailearen rola. Eta hori disiplina profesional desberdinentatik planteatu genezakela. Hor, apustu bat egin dugu proiektuan, eta da, oinarrizko langile sozialen aldeko apustu egitea, hain zuzen ere kasua kudeatu zezaten udal desberdinetan. Eta hoiek laguntza edo akompainamendu teknikoaz gain beste balorazio bat ere egiten zuten protokolo desberdinen inguruan eta horren bitartez kasuaren kudeaketa egiten zuten hainbat alorretan eta bestalde bizi plan bateratu bat egiten zuten. Gero monitorizazio bat behar zen eta ikusteko zer nolako bilakaera zuten bizi ibilbide horretan zehar. Tira. Metodologia, esan dugun bezala. Helburua zen, kasu kudeaketan akompainamendu bat egitea, eta kudeatzaileetako batek berreskuratu alizatea, nolabait esentzia hori, ez? Lehen aipatzen genuen hori, hau da, lan sozialaren oinarria, pertsonekin etengabeko kontaktua eduki, eta ez bakarrik eskaera administratiboak baizik eta eskaera sozial eta osasungintzakoak ere bideratzea. Eta hor, espazio komunikaziorako espazioak antolatzea eta bizi eta arreta planak elkarrekin osatzea. Eta azken batean, hauen helburu izango litzateke zaintzak eskaintzea, zaintza lanak eskaintzea, gaur egun beti zerbitzu eta zaintza hauek fragmentatuta aurkitzen ditugu. Eta alde batetik duplikazioak daude, eta beste alde batetik pertsonak askotan galdu egiten dira, izan ere izugarrizko zailtasun administratiboak daude behar duten hori lortzeko, eta behar duten hori nahiko premiazko izaten da normalean. Tira, profesionalen abia puntua zein zen. Beren profila hau zen, gizarte langileak ziren, beren ikuspegitik koordinazio falta zegoen zerbitzu osasungintzako zerbitzuekin, eta hor, etzen kontuan hartzen parte hartzea, ingurune komunitarioaren parte hartzea, eta hor egon zitezken beste oinarriekin etzegoen nola baiteko koordinaziorik. Kontuan hartuta lan merkatua, etzen kontuan hartzen zaintza komunitarioa eta zaintzailearen egoera. Tira, hor, beti zegoen atazetan oinarritutako kultura profesional bat, oso gainkarga handia eragiten zuena, eta gainera bazegoen nolabaiteko impotentzia bat ere edo ezintasun bat, personei, arreta personalizatua eskaini ezin bat, bai? Bestalde, ezagutza falta ere bazegoen, batasun edo integrazio falta, ekintza komunitario voluntarioarekin. Bestalde, zer nolako ingurunean, hor, hainbat eremutan planteatu dugu ingurunean, zaintzailearekiko laguntzan, koordinazio soziosanitarioan eta zerbitzuetan. Eta hor, hainbat ekintza koordinatu behar ziren, bi eremu guzti horien artean. Laguntza teknikoa formazioaren bitartez egin zen, ACP zerbitzuen bitartez, eta hor, kasu kudeaketaren metodologian trebakuntza eskaini zen, bestalde, arreta eta bizitza planak egiteko aholkularitza, eskaini zen talde kohesiorako taller bat ere bai, hainbat taller, bestalde, komunikazio eta entzuterako trebakuntzak, eta lege alorreko hainbat alderdiren inguruko trebakuntza ere eman zen, bestalde, teleasistentziako trebakuntza eskaini zen, eta bestalde, beste trebakuntza bat ere landu zen,
benchmarking delakoaren inguruan. Hau da, hainbat ekimen egon daitezke, ongi dokumentatzen direnak, hain zuzen ere, International Foundationen bitartez, ongi dokumentatzen direnak, hau da, horiek nazioarteko kongresuak dira, eta horiei esker, hor parte hartuta, ikuspegi hori zabaldu daiteke, gune nahi dugun ze norabidean, ezta? Bestalde, kasu kudeaketatik, zer planteatu zen, nola koordinatu edo indartu, dauden zerbitzuetako doikuntzak, edo zerbitzu berriak sortzea ere bai. Hor, planteamendu kreatibo bat egin zen, bada, irtenbideak bilatzeko beharra zegoen, gure erosotasun ere mutik atera, eta behar bada, beste gauza batzuk aztertzeko behar bat zegoen pertsonen beharrei erantzuterakoan, eta hor baziren hainbat planteamendu, besteak beste aipatzen zen dagoeneko dauden zerbitzuen edapena, edo behar bada sarbide azkarragoa bilatzea, eta bestalde dagoeneko ematen diren zerbitzuak aldatzea edo zerbitzu berriak eskaintzea ere aipatzen zen hor. Adibidez, laguntza psikologikoa eskaintzea etxean, beste programa batzuen, bere batzuetan badago adibidez formakuntza bat horrelako zaintzak eskaintzeko familiartean, baina horiek taldeetan edo etxetik kanpo egiten dira, eta beraz hori, etxean egiteko aukera. Bestalde, pertsonentzako atxeden aldi bat etxean, proposatzen zen, hau da, zaintzen duten pertsonei atxeden emateko, egoitzan egin ordez, horri etxean egin arizateko. Adibidez, hor, narriadura kognitiboa dagoenean, oso garrantzitsua da pertsona horietzat etxean hori edukitzea eta akompainamendu edukitzea, zaintzaile horientzat garrantzitsua da. Bestalde, asistentzia pertsonala eta beste hainbat eta hainbat ekintza arreta funtzionaletik kanpo. Adibidez, adierazgarriak izan daitezken ekintzak egiteko laguntza, bai? Bestalde, zaintzailearentzako laguntza. Hori hainbat modutara bultzatu genuen, laguntza psikologikoa pertsona horientzako adibidez. Hemen Gipuzkoan badaude protokoloak martxan, azken urteotan dagoeneko martxan daudenak, baina oraindik ere onuragarri izan daiteke beste programa batzuekin koordinatzea, helburu batzuk bateratzeko. Etxean atxeden ematea, laguntza psikologikoa eta bar eta bar. Bestalde, profesionalekin ere lan egin genuen, hau da, etxeko laguntzako profesionalekin. Eta hor, profil bat ezagutzen dugu dagoeneko, zein den, langileen profila zein den, etxeetan barruan lan egiten duten internen portzentaje altu bat dago, asko latinoamerikarrak dira, familia kontratutako pertsonak kasu askotan, eta laneko baldintza komplikatua dituzte, trebakuntza maila oso eskasa da, askotan, bajua da, eta batzutan harreman pertsonala dago kapazitazio teknikotik gaindi. Eta kasu honetan, pertsona horiekin lan egiterakoan, proposatu genuen haien beharrei erantzutea. Haiek adierazten zituzten beharrak, entzun eta horri erantzun bat ematea haien lana egin ahal izan zetazten, lan hori duina izan zedin eta zaintza horiek behar bezala garatzeko. Adibidez, komunikazio pautak edo ereduak, zentzua zuten jarduerak egiteko pautak eta bar eta bar. Taldeen bitartez garatu zituzten trebakuntza horiek, tailer batzuk egin zituzten, laneko tailerrak, eta hor beharrak identifikatzen zituzten, hezkuntza ekintzak egin, aholku eskaintzen zuten, eta bar, eta bar. Eta hasiera batean, naiz eta beren laneko eremuan egonez, zabaldu egin zuten nolabait, beren ezagutza eremu hori, beren trebakuntza edo gaitasuna zabaldu nahi izan zuten, zuzen ere beste disiplina batzuekin koordinazioa hobeto eraman ahal izateko. Tira, hor espazio batzuk sortu ziren koordinazio sozio-sanitariorako, hainbat ambulatorioaren artean, farmaziak, bestalde geriatriaren parte hartzere bilatu zen, eta informazioa trukatzeko eta partekatzeko modu bat aurkitu nahi izan genuen, izan ere hori, beti sistema fragmentatuetan bereizita egon izan baita beti, eta hor, nor bere helburuak izan baititu beti. Alvaro, barkatu. Limite
Bai, denbora azkampo zaude. Bai, ez azkar jungo naiz. Bueno, se desarrollaron, gracias por... Eskerrik asko dena den, eh? Nada. Lasai, ez dago arazorik. Se desarrollaron acciones en... Tira, horretxe bizitzetan hainbat ekintza egin genituen, ikusten duzuen, hor informazioa eskaini genuen, ikusteko nola egokitu etxe bizitza, hemen parte hartze komunitarioak ere egin genituen, ikusten duzue, hainbat korporazioaren bitartez, hainbat voluntarioaren bitartez, beste zerbitzu batzuen laguntzaz, eta hau da, buelta bat eman genion kontu honi. Adibidez, batzuetan erabiltzaileak hondartzara eraman genituen, erakusketa batera antolatu genuen adibidez pertsona batek egindako margolari batek egindako lanekin, berak ez zuen inoiz aukerarik eduki aukerarik horrelako margolanetan parte hartzeko eta erakusketa egiteko eta horrelako kontuak egin genituen. Ta azken batean komunitatean parte hartzeko aukera eman genien. Azken batean, bi ikerkuntza mota planteatu genituen koordinatuak, bata, kualitatibua, hau da, barne balorazio eta subjektiboa ulertu ahal izateko, langileena, erabiltzaileena eta familiena izuzen ere, eta bestalde, hor ikusi ikusten genuen gako batzu zaudela, adibidez, etxean sartuta, giltzapetuta egoteak kondena bat zen batzuentzat, eta hor arazo horiek antzematen genituen. Denbora falta ere bai, pertsona zaintzaileen denbora falta, zailtasunak baliabideak kudeatzeko. Eta gizarte langileek hasieran eszeptizismoa zuten, abia puntuan. Tira, planteamendu kuantitatiboa, zer komentatu dugu? Hor, hainbat, protokolo zeuden, pertsonen balorazioak, momentu desberdinetan egin zituztenak, eta horri esker, hainbat, datu jaso genituen. Horietatik, importanteenak, ziren, azken batean, egoitza batean sartzea, eta horren aurrean, egoitza batean zenbat pertsona jarri egon ziren, eta kontrol taldean zenbat pertsona hartzen zuten parte, eta hor ikusten zuten ikerketan parte hartzen zuten pertsonen erdiak edo ikerketa azkenean utzi egin zuen. Dena den, osasunaren evoluzioaren pertsepzioa hobetu egin zen, zertxo baita handiagoa zen bukaeran, gero kontrol taldean hobeto sentitzea lortu zuen pertsonen kopurua handitu egin zen, depresioa jetxi egin zen pertsonen gan, talde experimentalean, talde kontrolean egon zenarekin alderatuta, eta zaintzaileari dagokionez. Hor, zaintzaileek zaintzaari ordu gutxiago dedikatu ziotela hauteman zuten, oroar. Hor, gainkargan ere noski, gutxitze bat egon zen, behera egin zuen gainkarga horrek, eta bestalde, egoera animikoak, bueno, gobera egin zuen oroar, talde experimentalean, eta bestalde, eta zerbitzu sozialei dagokienez, aldagai hori estudioan sartu zen, kudeatzaileen balorazioagatik, hori identifikatzen baitzuten, eta esaten zuten pertsonek harreman hobea zutela zerbitzu sozialekin. Zergatik, nik uste dut horren arrazoia oso neurri batean behintzat memoria kualitatiboan ondo jasota dagoela, izan ere ahalduntze gehiago zuten, etxean bisita jasotzen zituzten, hasieratik ongi ezagutzen zuten gizarte zerbitzuen informazioa, eta aldi berean kudeatzaileek adaptazio espezifikoa zuten pertsonen beharren gainean. Orain, kostuen analisia bukatzen ari gara, eta hor ikusten dugu kostuak areagotu egin daitezkela kostu sozialetan, baina asko murriztu daitezke egoitzan egoteak dakarren kostuarekin alderatzen baldin badugu. Eta espero dugu azkar ikerketa bukatu izango dugula laster eta aurkeztuko dugula. Bereziki efikaziako ikerketak etorkizunarek izen web horrian dituzue eskuragarri. Eta amaitzeko,
proiektua hemen amaitu zen, baina gaur egun badugu garapen bat, akompainamendua egiten dugu, hor instrumentazio espezializatua dugu kasuak jarraitzeko, kasuak estratifikatzeko, behar desberdinen arabera, eta hurbilketa efiziente bat edukiteko, ez bakarrik hurbilketa efiziente bat. Bilatu nahi duguna da, pertsonen egoera hobetzea. Eta horrelako kasuetan dagoen konplexutasunari aurre egitea nolabait. Hor, afera ekonomikoak ere tarteko dira noski, ikusten dugu konplexutasuna ez dela beste zaintza egoera batzuetan bezain maiz gertatzen, kasu konplexuen adibidea, baina hala ere, beharrezkoa da, kontu horiek kontuan hartzea, eta talde motor batzuk garatzen ari gara gaur egun, zaintzaile formalak hor parte hartuko dute, eta partaidetza, bueno, hiritarra edo ere, hor, parte izango da. Horrek noski pandemiaren egoeragatik, ba, bueno, horrek eragina izango du hor pandemiak, baina dena den nahi duguna da zaintza behar duten pertsonak, hain zuzen ere behar dituzten zaintzak eta zaintza integralak eta egokiak jasotzea. Espero dut ez nintzela gehiegi luzatuko. Eskerrik asko.